irati estrena gendu nien, Bai. dau plano bat nire oinena. Ai, Wikifit! Ez, Wikifit ez, humillazioe. Beste denbora eman, pelikula bat egiten edo hor parte hartzen eta derrepente ikusleak kontsumitzen duela ordu betean. Eta zubilizara pentsatzen hau begirada hori prestatu nuen, ez dakit zer ulertzeko, eta jendea dago, en plan, batzkukina, piperrak sartu ditute labean. Lektore nagusiari, esatea, Ez, baina- pelikulon, barkatu. Kazetari askok esaten dizutenean, pelikulon edo trabajazo, askotan izaten da, ez dutela pelikula ikusi. Ikusentzuli ope badauke hor papel bat eta da, igual ez dut lortzen pelikula horrek niri zer transmititzi, baina, bueno, igual niri, igual aitzi berri bai, edo... Totalmente, baldintzatzen digula, gure espektatibak betetzen dituen, ala ez, ikusten ari garen horrek, ez? Bueno, nor naiz jolasa. Haundia nahi. Ez da ser personala, Osea, gero ikusiko duzu, literalmente ez. Cabrones. Aktore lanetan, egoera peligrosuk egoten di. Bai, kuadrigekin, eskapatu zirela saldia, gatoa hostia, zuten gendun guk espezialisten ahotsa de don't jump, hor ambulantzia, begiak infektatuta arearekin, da klaustrofobia. Oh. Nigo nahiz urte pila bat, autobusak hartu barik, trenak hartu barik, igo gaiak hartu barik, por supuesto, eta hegazkinak hartu barik. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Listo, hasi gara. Kaixo zeitxe egunon! Hola, egunon. Vale, a ver, entzulei zordiegu azalpen bat. Bueno, ez dira konturatu. Zordi ezu, igual. Aizu, hau ekipo bat da, Ai, ez, bueno, kontaukeu, aspalditxon ezin izeguzela imprimido argazkixek, zezgeunken roiu imprimitzeko. Polaroidak eta bai, derrepente kartzen nuen kamera eta ala roiu falta da, orduan falta dira argazki pila bat hor. Bueno, eta gaur rekuperaukuz da gaur ipiniko. Bai, beitu, ja, doaz, 5, honekin 6. Eske, itxoin, esango dugu malen, atal, edo grabaketa egun hontan, ekarri ditugula, azkenean, sarreran kontatzeko gauzak apuntatuta. Listo, oza, nik zarrean ontan badakitze kontau, eske nobedade handixena da. Nobedade handixena, Eta zein. kontoen bitzuz zuri, da ikusen zule danei zenitzako, hau da... Ai, egia da malen. Kariz, biztatik operau. Ue! Nola izan zen prozesua, osea, nola da operazioa edo... Momento baten bizti jutatzu, gero laser bati behitxu bitzezu, igerto zu hor gauzak eitzen. Vale. Karo, hori zan gauza fuertiena nik ikusi txeneban. Gauzak eitzen, baina laser batekin. Osea, ez izuten ikutzen. Ez, ikutu bai, gauzea nik ene bala sentitzen. Ikutu nola? Ni laser bati begiren euela, puntito bati, ikustenean gauzak eitzen, tipo erramintxakin gauzak eitzen begixen, da gaina esplika bitxostien. A ver. Esplika bitxostien erderaz, bai, malen, oin ingotzugu ez dakiz zer, oin ikustie itxikotzezu, oin no seke lasai bani lasaitzeko, eta 15 minutu izezin. Amairan, ipinizti esan partxe bi, ni urten izan operazioatik. Partxe birekin atera zinen... Bueno, claro, ala gainita ziega. Urte pinitxu zen euskitxeko antijuk, eta gero kendu, heldu nintzen markina botan eban siesta bat, ze hor fidal hartu neban, operazioarako, oso nervioso nagoelako. Benetan? Bai. Eta, Ai, ma. siestatik altzau nintzen, eta errepente, dana, jazta dana ikusten. Zoriontasuna. Bai. Wow. Eta oin, flipau itxosue, kalizlako simpatikin. Claro, Izena saludetot oine. Ez que ez dakienaren malen da mitiko kalean doala, eta ikusten du 5 metrora baten bat, eta begiratzen diola, Ja, talkoa. eta, aitzin hor da. Ja, talkoa. Edo zein izen esan, edo... Bai. Ai, parkatu, eske zaitut ikusten. Ta orain bai, ikusiko duzu. Eske oin emozioia saleme banitzen simpatiki, eske oin, na simpatiki, biderbi gehi izena, oza, oin da, tipo, agur ez dakiz zein, ze ikuste zaitxut, zebakin dorzaren. Claro. Jo, tia, orain ezin dugu egin txistea zuzenekoetan. Ja, tio. Eske malen miopida, hor Ja. fondokoak ez zaituztete ikusten. A ber, igual hau atala asko ez da ikusten da aldu gara belitxistina egunako. Ja, bueno, bai. Broma asko egite ditugu, gezurra asko ere, Bueno, bai. total hori da nire nobedade handixena. Bai, Idatzi nahi bazu interesaute bazau eze. vale. Ozu ba ez, Lindsay za. Nik, Lindsay. Lindsay, bai, bizta oso ona daukat egia Bai, esan, momentuz. Grabatzen ari garen honetan. Ja. Vale, batek daki. Kontuz Que, por cierto, partagitakin ez eitz.
aizu zeu zenzu nagoela alarkatzen TikToken egunero edo, ez dakit, ba. Por cierto, ez dakiz ema jentek esan aldaben euskerazko berba asmau badaukela. Larkatu. Claro, hori guk esan geinke, Claro. euskeraz berba bat asmau gendule. Bai. Eta gaur egun erabilitzen dala larkatu. Nik esan behar nizuen, zenaiko haserre daude gurekin, Larkatu. Euskadi Irratiko Amarauna saiokoak. Segaitxik. Zergatik, bueno, badakite baipasa saioak Euskadi Irratiko protagonismo guztia eramaten duela. Bai. Eta guk hemen komentatu genuen Aiora Enparantza eta Jone Bengoaren sekzio hori, Baina kredituk emon geuntzi esan. baina baipasari eta da Amarauna saioko tarte bat. Ai! Eta etorri zitzaizkidan, en plan, ez zait normala iruditzen. Bai, zera. Ez, broma da. Ah. Broma da, jator, Ai, oso ama. jator. Baina, karo, hemendik Amaraunakoei barkatu, musu handi bat, sentitzen dugu, Bai. baina, karo, Hori bakize etxipastan dan, baina... batzutan ere ulertu behar da, Claro. Norden zure, Bai. norden handia, norden txikia. A ber, eta bai, guristema bider asko aitzi, zelan zabiz, zetan zabiz, berbetan zabiz... Lehen pentsatu dut justo komunean, ostia, ze lotxa, ez? Zer, bai. Hemen Lotxa. egon gonbidatua eta esatea, bai, zetan zabiz podcasta oso ona da. Guri hori arpeire izkue. Eta gu tipo... Behin jefe bateke. Bueno, jefe bat esan. Ze jefe? Esan jefe bat. Zan kontratau nahi ginu zen pertsona bat, baina atzerin ez ginu zen kontratau. Akordeta za? Ez. Bai. Aitzi. Nahi benein proiektu bat guaz. Azkenin proiektu hori esan urten, baina esan proiektu oso potolo bat. Batia. Bai, zezetan zabiz... Vale. akordetan. Es que Da bai, bolan. zerbait bai, lagunatxo bat, bai. Da bola. Kari, gitxienez ikesi Ez que izena, total, osea, ze a ber, lotxa, gizona zen. Gizona, karo. Justo orain pitidoak jarri dituela oianek, esango dugu ere bai, barkamena pitidoen Bai, gatik, barkatu. ze Beñat Uribetxe Barriaren Bai. Euskaugoien atala da kriminala. Eta jente asko gesazte. Beitxa horrekon kuadriako gesaztien, malen guk ulertzogu, pitiduena, ulertzogu, ezin dala esan, Euskal Herrixen asko errespetean dala gentian intimidadi, prentzarrosa bai baina neurrixekin, baina tio, heltzen da punto bat, Jasta, jasta. jasta. Edo, rekursoa zen izan daiteke oian esan zenuen. Ez esatea. Ez esatea, ez. Claro, ez esatea A ber, ezer. eske hor, gure alde gauza bat esan biot. Ego ginen momento Baina baten. izena ez esatea. Edo, izena esan beharrean jartzea goitizenen bat. Adibidez, itzein Bai. behar badugu, Bai. esan, Bai. jo que se, Ander, edo Ane, edo Txomin. Karo, gauzia, hor gure alde esan biotena da, ego ginela pertsona bat asko haitxetzen, eta pertsona horri buruz pilo bat berbetan, eta pentsea gendun ez gendule pitidu ipini bider. Eta gero pertsona horrek idatzizkun esaten mesedez, ez da nahi publikoki agertu. Ah, Orduan bai? tapan bier gendun bai. Osea, konversazio hau existitu zen? Claro, niri heldu baten derrepente, Euskauboik, esaztela malen, idatzizte X pertsonak, Amaiak eskatu zion... Ez broma da. ez. Idatzizte X pertsonak esaten ez da bela nahi publikoki zuek hori izati. Lotzi Ez mototzela. nekien, niretzako, hau, ez da pasa, oza, ez naiz enteratu. Vale. Eta ni pentsa neban, boi, oza, raro iaten. Ze pentsa neban, Hostia, nik ere esango nuke, Jarri bai, nik esango pitidu, neuke. eta igual, aserretuko nintzake, Nik fíjate. esango neuke. Baina pertsona horri pentsa neban ez dutzela ardureko. Ja. Ez dakitze ba. Ai, Kariz, eskerrak egon bitzu eguz. Ze, astu nega oso esaten entzularen galdera, Ai, entzularen bai. galdera, eta heldu da momentu, genti, entzularen galdera bidaltzen Ai, egia da, Ez ze da momentu, ondo. aste honetan ez dut, ene bili pesadiles WhatsAppin mundu oso hain entzularen galdera eskatzen. Egia da. Osea, ez dut zetin hori idatzi. Ez duzu rekurritu lotxagabeak saioko partaide Ai, ama. lista luze Ai, hortara. ama, benetan, espero talde hortan barriro ez dutela eskatuko, Hombre, mesedez. beren pertsona daz. Imagina ze hori hor lotxa, tia. mendibetan galdera bat. Bai, total. Bueno, Bueno, aste hontan June eta Maialenek bidali digute aste hontako galdera esango dugu oso jatorrak dirudite. Oso, Ez oso. ditugu ezagutzen, igual kabrona batzuk dira, baina guretzako dirudite oso jatorrak. Majesimak. Bai, eskerrik asko neskak. guazen Entzuten entzuten. Kaixo kuadrilla! Esan beharko bazenu, munduko pertsonen 0,1%aren artean zaudela zerbaitetan onena izaten, zertan zerala onena esango zenuke. Agur, arrosali! Ai, Eskerrik asko. majesimak. Gipuzkoarrak dira, zuk uste? Ez dakit, Kari. Ez dakit, izango di. Nik uste baietz, ez? Izango di Giputxek. Euskaragatik Giputxek, Bai, bueno, bueltan erantzungo galderi eta, Iraia kabra daukagu horratzean. bai, Ez dugula esan.
Esan gehu, Iraia Kambra, ez hautzogu gazteatik, bekadon ibilizalako berabe, eta gaur egun dauke podcast bat, urtarrigin hasiko da, leku baten bidea ditzen da, nahi zirratian, aldo zuen entzun, urtarrietik aurra ez da, Iraia? Bai, hori da. Hori da. Agian ja hasi da. Karo, Agian hau ja noiz hasi da. emitituko Claro. da. Bueno, urtarrigin kariz. que Urtarrigin fuerte, pasau tío. eze bai hasi da, eta ez pasau eze bau ez da hasi. Olako erretza da. Eta Iraia etorri da gaur ikusta, benetan zabiz pixkatzen lan itxogun, edo, bueno. Eta esan diogu, ez dela beste munduko ezer. Egiturarekin, Jarraituko dugu. hemen dugu gure handia, errementaria gure txomin. Ez dakigu Durangotik datorren, baina ziur gaude bera dela eta ez bere anaia bikia. 2018an goia sariduna Mondragon Unibertsitatean ikasitakoa, harrituko gintuen EHUn ikasita goia irabazi izango balu. Ez broma da, eman eta zabaltzazu. Hain zuzen bera dator bere esperientzia eta jakintasuna zabaltzera ona zuekin, Eneko Sagardoi Mujika! Por fin! Ja. Por fin! Baina inbeste denbora egon gara zuratzetik. Osea, Eskapai, oso saiakera, izen nik uste bi saiakera, edo hiru saiakera guztira, baina denboran oso tartekatuta. Vale? Ez? Zerantzuna Bai. izaten como, ezin dut urrengo 6 hilabetietan. Vale. Ja, baina Eta- zuzinen gonbidatu mota ona, ze zin kalabazak baina, ai eta hemen, Ja. igerten eman zure aldetik nahi zen dule. Nahi nebala. Hor, Ja. Hombre, claro. ikusi izan dut zuen elkarrizketak, eta zaten hemen ze ondo, ez? Hor Bai. gustora dauz, bai. Bai. Sensazio esan, igual gaur de repente noie kriston bajoiekin, baina Ez, osea, sensazio hori izan. dut uste. guk, osea, parte laguna gara ere, bai? Osea, hau ez da Bai. acting bat eta hori guztia. Ez. Esago dizugu normalean, zuk esan duzu, 3 saiakera normalean izaten dira... Gehiago? Gehiago, Osea, eh? erreza izan naiz. Bai. Bai, vale, eta gainera hori Bai. esatzutena, ez izen gonbidatu mota hori gostin eitzen da bena, ze klaro. Ja. Ja. Badazpe bai, Ja. Karo, nik hor interpretauen biharri zetot, nahi dau etorri edo ez dau nahi. Ze nahi Ja. badau etorri, barriro esango zet, baina ez badu nahi etorri, igual ja ez da denpori galduko. Totalmente. Zuaz A pentsona ber. nahi dau. Egia da gero dauzela programak eta programak be bai, eh? Ja. Ja. Osea, nik ez dut esango, nik ez duten igoztinik egiten. Baina Ja. egia da, zueri igoztina itiera, como, Ose, esaten za, benetan Yes. zabiz, ona bintxantzatzule, oso ona, kalidadeko. Bueno, oso ona. bai. Benetan. Bai. Osea, nik pilo bat ikusi dut, ez bideo pilo bat, osea, como ni beguro, Guai, joen. Vale. Gostina bai, aipatu bai. dugu, zuri gostin asko egin izan dizute. Bueno, etengabe, osea, lanien bai. Bai? Bai. Lan castinga, Castinetan, bai, castingetan. claro. Lehengo ibili ginen eztabaida baten castingei buruz, Euskal Aktoren Sindikatuan eta ez dakiz zer. Bai. Eta hainbat gauza eskatu behar diela, ez? Ba, igual altan emateko kastinegunean, edo transporte ordaintzeko. Eta ni momentu baten esaten, bueno, erantzuten daben bitartien, ze... Karo, konformatzen gara. Claro, Hau, euneko, zabatzetan iaia euneko erantzun unien. bez? Ez, iaia beti erantzun bez. Zuzauz hor zain, limbo baten, eta igual pasatzen da astebete, bi aste, hilabete, bi hilabete, eta ikusten dozu prentxan hasi dala ja pelikula Claro. hori edo serie hori, Ai, eta ez ama. dozu, bueno, uste dut, jaena belartuko, ez? Ja, ez naizela ni Uste izango dut. por lo que sea. Uste dut, baina asko pasatzen da hori, bai, eta impotentzia handi bat, segalditzen zara hor, sentsazio oso arraro batekin. Ja. Baina kastin asko izuzuk. Ez. Ez tozu asko egin. Osea, enekok egin dituenak, egin ditu fundamentuz. Osea, zuk izuen castingetan ikusi zaitxugo gero pantailan, holan esaleike. Ba, osea, nik dekoten suerti edo eukidotena, izan da askotan deitu izan hautela zuzenean papelerako edo Wow, castingeko bueno. azkenen... Ez, baina... ez pentsa bere exagerazio bat, baina edo castingaren azkenengo satirako, ez? Askotan egiten dute casting zabal bat, sartzen gara 20 aktore, ez dakitelako haiek ere oso ondo ze perfil nahi duten, eta gero bukatzen doaz, eta azkenengo fase horretan, de repente, 3 proba desberdin egin dituztenean 20 aktore horiek sartzen dituzte beste 2 aktore, edo 3 aktore. Ez dituztenak asko Hostia. mareatu nahi. Eta askotan, eukido suerte hori, azkenengo fase horretan zuzenean sartu izan naizela. Wow. Baina kastinak egiten, naiz kastinen fana, presentzialki kastinak egitearen fana, eta egiten ditut, baina egia da, suerte handia eukidu dala, ez? Eta hori asko eskertzen da, ze da, bajoi asko zere txikiagoa Ja, izaten da. total. Bai. Alan da behineko, nik nahi otasi galdetzen, kastingen mundu ontan lan sartu zinen, ze txartu ulertut ez badauket, zuk berez izen du nahi aktore izen. Ez, enekien. Ez. Osa, niego nintzen Durangon ikasten eban, eta zan batxillerrien jarri nabezen selektibidaderako euskal filologia, filosofia. Mitiko, hori Eta danok ez dakit ipinigu, zer, euskal bai, filo mitiko bada, ez? Bai, ez dakigu nien oso ondo zer, ba... Eta benetan nik uste gustorengo neukezela, baina hor aurkeztu nintzen Goenkalen casting batera. Toma, Bai, eta hartu ninduten Turkiarraren papela egiteko. Eta bai, ez, karo, gaur egun
Ba, igual eneuke baietz esango, ez? Baina... Claro, igual turkiar bat jartzea, Claro, de repente igual ez da oso... Bueno, igual ez da oso zuzena, ez? Baina... blackface egiten, me Bueno, encanta. ia apur bat, Ia apur bat. Claro, baina, bueno, 2011 urtea zan, edo 2012 urtea. Eta horra zinintzen Goenkalen, eta Goenkalen hasi nintzen nien, de repente izan zan, bueno, ba, igual... Aukera dago hemen. Bai, eta banen bilein ja formatzen aktoren moduan antzerkian, eta antzerki pilo bat egiten profesionalki, eta orduan apurka horraz izan zinearen bidea zabaltzen, eta pixkat sostengua eman didana edo bai izan da zinema, edo ikusentzunezko lanak. Aipatu duzu Euskal Aktoren sindikatua, nik ez nekien sikiera existitzen zenik, de hecho, aktore batek ez digu hemen sekula Ez aipatu. dugu entzun da, behitxo etorri dizela pilo bat aktore. Bai, Eta bueno. higu berba prekaridadiai buruz, higu berba baldintzei buruz, baina... Normala da, gure kasuan oso egoista gara, aktoreok bereziki nik esango neuke, oso narzizista gara, landerrotolak beti izaten dugu, autoestima oso bajua eta ego oso handia daukagula, ez? Bai? Nik uste horrek zerikusi daukala ere bai, gure lanaren beraren naturarekin, ez? Edo zaugarri propioekin, dala. Inestabilidade ikaragarria daukagula, ez? Eta behar dugu kanpo konfirmazio eta onespen bat, Validazioa. baina etengabe, ez? Eta egon alzara oso pozik, eta derrepende kastimaterako ez esaten dizute, edo zaituzte ditu, edo urte bete da, ez zaituztela deitzen, eta kolokan jartzen dozu, ia, bizitza honetan zeuzetarako balio dozun, ez? Eta hori da gure lanak asko definitzen gaituela uste dugulako, denpora guztian, ez da normala ere bai. Total, kontua zer da, bakoitza bere burruka hoiekin dabil, pertsonalki, orduan kolektibidaderako gogoa, denbora, grina, badirudi bigarren maila baten usten dugula, ez? Claro. Eta sindikatuan adibidez, ondala oso gutxira arte lanean zebiltzan gehienak, zebiltzan oso itzalean eta kriston lana egiten, eta iaia bazirudien lan gehien egiten dugunok, edo apur bat ezagunagoak edo garenok, ezken dula hor kolperik ere jotzen. Eta hori uste dut oso sintomatikoa zala, ez? Yeah. Modu baten sentitzen dugulako, guk geure partzelatxoa baldin badaukagu, bueno, zetako ibiliko nahiz hemen, ez? Uste lanbide guztietan ere pasatzen dela. Bai, izango nuke baiet. Baina gero igual gitxen esperasunin erutozu derrepente hosti bat, eta esatozu, ostra. Bai, eta gero ere bai, eta esaten zu, niri ere pasabal jate, eta gero ere bai, uste dut garrantzitsua dela gure kasuan, aurpegi publikoak izatea zeozer tarako balio badau, da ere bai sindikatuan zeozer negoziatu behar bada, edo norbere buru arriskuan jarri, edo negoziaketa bateran sartu, igual privilegioa dutenek errazago edo beldur gutxiagorekin egingo dute, ez? Eta ni hasi naiz azkenengo denboran horretaz konturatzen, horretaz kargu egiten, eta egia da, EABen, Euskal Aktoren Sindikatuan, bagabiltzala orain, lan bide pila bat irekitzen, eta, bueno, bakoitza bere lekuti, baina kolektibo moduan ere egin behar dugulako. Bai, garrantzitsua da. Hain desberdina da bakoitzan egoera, kolektibo barruan. Ikanpotik ikusitxe, imaginetan nahi izala zure karreran subidoi handi bat, handia, pelikuli. De repente hor protagonisti amargoia edo zeman goia dukez. 18 edo irakurri nuen. Amargoia. 42 goia. Amargoia irabazi. Amargoia irabazi. Baina nominazio gehiago igual, bai. Igual nominazio 18. Eta... En fin. Bai, izan zen duda barik. Antes y un después, izan zalako lehenengo lan protagonista nik uste dut zinean, eta gero suposatu zeban guztia gaitik, ez? Ez bakarrik niretzat lanien, baizik eta ere bai, Euskal Sinema, de repente, amargoia pelikula bat, euskeraz eindako pelikula baten, euskeraz jasotako lehenengo goia saria. Ostras! Euskerazko lan bategaitik, aktore moduan. Ez nekien hori. Claro, duan sentsazioa mugarri izatearena edo zerbait oso garrantzitsua edo zoikoa gertatzen ari zenaren sentsazio hori oso indartsua izan zen. Inflexio punto bat. Bai, duda barik. Hori industria moduan nik uste dut. Eta gero ja niri pertsonalki, mapan jarri ninduten, eta gainera mapan jarri ninduten, gustatzen zaidan, asko gustatzen zaidan pelikula batekin, eta asko gustatu zen pelikula batekin, eta horrek eman dit neurri oso handi batean lana handik eta ona. Eta protagonista izeti papel hortan, eneko, zelan bizizetozu? Osea, altzoko handia, zelan itxezen duen produkzio hori? Bueno, eske garaiaretan nintzen oso inkontzientea ere bai, nik uste dut, gero Joseba Usabiagarekin banatzen nuen pelikularen pisua. Ez dakit, oso hasieratik hasi nintzen egia esan, pelikuletan papel potoloak tokatu izan zaizkit, askotan,
Eta ez dakit modu oso naturalean, bezkatzen dizu lanketa handia eta gero ja, disiplina bat ez bakarrik zure talentu edo ez dakit zer, ja, langile moduan direla ordu pila bat, egun pila bat, eta gonberzarela oso prest horretarako, ez? Eta gero promoziorako, eta porroterako eta arrakastarako gonberzarela oso prest. Eskori oso ona, Porrota eta arrakasta. Izke pentsetan duzu ordu asko sartu duzu zelako gero oso ondo jungo dala, eta jendeak eskertuko dizula. Ze pentsatzen duzu, hainbeste denbora eman, pelikula bat egiten, edo hor parte hartzen, eta derrepente ikusleak kontsumitzen duela ordu betean, eta listo. Bueno, ordu betean, edo incluso saltoka, edo incluso autobusean. Edo por dosen. Hombre, da bajoi bat. Hori da bajoi bat, ez? Zinea pentsatuta dago guk, eta lan egiten duguna, jendeak imaginatuz jendea gongo dela sala ilun baten, pantaila handi baten, egun aukeratuko zuela joateko, eta azkaren garrantzitsuak, ez? Osa, inork ez dugu eskatu pelikula bat egiteko, orduan, hor ere bai, puntu baten nik uste desilusio hori ere, ondo etorri zaidala, eta ondo etorri zaigula. Baina argi dago konsumo moduak asko aldatu direla ere, bai. Eta kasi fidelagoa eta denbora kalitatezkoagoa eskaintzen dio jendeak antzerkiari, ez dauka irteerarik, eta antzoki batean dago, eta egongo da iluntasun horretan ordu terdi, alik eta atentzio gehien jartzen gertatzen ari denari, eta pelikula batean ez, eta ia zer esanik ez, Gladiadoren serie bat oso palomiteroa dena, edo Netflixerako ez dakiz serie, oraindik eta gutxiago, sukaldatzen duzun bitartean, ikusiko duzu seria tabletean, eta atzera noaz, ez dut ulertu zer esan duen, eta zu ibilizara pentsatzen, begirada hori prestatu nuen, ez dakiz zer ulertzeko, eta jendea dago, en plan, batzkukina, piperrak sartu ditute labean, eta hilda, urrengo kapitulua, berdin da ulertzen jarraituko. Hau partitxate asko guztean, pasabengo pixka. Claro, ya está. Edo jartzen dut por dos. Ez que niri hori kriminala, Bentsantzate respeto falta bat, por dosi pintxean. Esto zuen inoiz? Baina, respeto falta bat ez, niri psikopata bat. TikTokak bai. Baina ez da berdina, pelikula bat por dosen. Ez, pelikula bat por doses. Psikopata zara, sinceramente. Intzako bai. Orain momentu honetan eneko, promoan egon zarete Karmele pelikulagatik, nola zaude, edo nola... Ondo. Pelikulon, Tranquil ikuste zaitxut. Ondo, tranquil, gustora za. Bai, ez dakit. Pelikulon, barkatu. Pelikulon. Me encanta. Aktore nagusiari, esatea. Pelikulon, barkatu. Bai, ez, baina oso ondo, osea da... Gustatu zitzaidan asko. Ze ondo, bai. Igarri dut. Pelikulon! Osea, pelikulon esaten dago jenteak, aitortuko datzut, kasetari asko esaten dizutenean, pelikulon, edo trabajazo, askotan izaten da, ez dutela pelikula ikusi. Ikusi dut. Ez zure kasuan ondot. Baina askotan izaten da, bakizu, como titular bat ematen dizut, se tenía que contar esta historia, Eta hori da, osea, literalmente da, no he visto la película. Edo dosierra irakurri dut. Askotan bai. Ez ni kasetari zitzuna itortzotzut, ondin joztu dut. Bai, normalan. Nik ikusi duteneko, pelikulon, jendari asko gomendatu diot, eta benetan zorionak ze oso lan polita da. Ze ondo. Ez da nahi spoilerrik, esatotzut, bazpan. Bai, ez spoiler barik, baina bai, hasi galtunan pelikula Jon Elazpiur erreginarekin. Ikonika. Eta bai, kriston esperientzia, ez? Eta horre, Caracas, Paris, Euskal Herria, osoa, izan doze divertigarria. Eta gero, hori, 30. Hamarkada, trompetan, jazz musika... Ez que itzela da, erropak. Arropak. Ai, me encanta, koloreak ere bai. Koloreak, bai. Caracaseko kolore horiek, osea... Totalmente, eta txoriak. Eta ze sentitzo zue pelikula bat urtean dan momentun eta promozio egin zau esenin, eukitxo zue hori intrigi, jentei guztaukako, etxako guztauko, buelta asko mototzezuz, horri? Oso arraru da, osea, niko indela urte batzuk bai pizkat irakurtzen hau kritika guztiak, Twitterra, Instagram, bai, zabaltzen haben. Egan zure izena bilatzaian, eneko Sagardoi. Inoiz bai, hasieran bai, ikusteko ja norbaitek zeu zer esate zuen, ze dalen aipatu duguna, esate zen duen, jendeak zeusteko du niri buruz aktore moduan, ez? Kampoan, de repente. Eta ordan azte zara bilatzen, gero ikusi nuen horrek ez dala ona handirik egiten. Baina, si gero jendeak tontakaria jartzen ditu, jarriko, estás mejor sin bigote. Totalmente. Talako movida. Gertatu zitzaidan, hau da, increiblea. Hor esan nuen, bale, zauz oso ondo. Irati estrena hau gendu nien, dau plano bat nire oinena. Oinak... Ai, Wikifit! Ez, Wikifit ez. Ez.
Ke ba? Humillazioe. Gente, ez dakit nork esan dozten, wow, he leído un comentario, zenik enaben irakurri, que pone a parir tus pies. Pero bueno. Zer? Eta, A ver. eta bialdu oste, komentariue, eta que pies más feos. Bueno, eta nire posatarra daukaz, Eta, kalixo batzu. ez, baina eske, txarrena da, eta hau da mierdarik handiena, nik esaten abela, nire oinak beti da nik esaten abela, jode, guaz oina handiak, ezurtsuak, ez dakit, begiratzen naizen, eta esaten abela, oin politak. Sexapil. Bai, igual ere ez, baina, esaten abela, Bueno, ondo, Zuzako bai. ondo. Eta de repente, komentario anonimo hori eta gero izan zen, Ba, igual ez. Igual. Ez que egia da igual inork ez toztela esan directamente inoiz zeo inpolitak. Eta igual iratiko pelikula grabatzen Edurne Azkarate gelditu zan eta esaten dozte, eta bere buruan esate zeban, que horror. Zu galdetu izen duen baina, hori Enabil, agin inguru galdetu zen duen. nik oin autoestima altua. Oin autoestima altua. Eta orduan zan, eta de repente, orduan, komentario mierda bategaitik, de repente, bueno, kompleju bat ere ez, baina esaten dozu. Ez baina asko itxen dago Baina pentsau ze Bai. esponi dute eta ze vulnerable sentidu algaren olako tontokeri batekin, baina nite digo esaten badotzue, ridikula actuación, o insulsa, Bueno. Olako imaginetot ez totzuela... Ez, edo behintzat naiz enterau. Gaur Ez egun ez dut enterau. begiratzen eta Ja. filtratzen dit, nire nahiak bialdu aldit kritikaren bat interesgarria bada, baina normalean ez. Pasatzen dana da guk pelikulak egin ostean asko igartzen dugula sare sozialetako mugimenduaren arabera, pelikula ikusten ari den edo ez. Ja. Ezain beste igual gustatzen den edo ez, baina ikusten da bien edo ez. Eta hori asko igartzen da. Eta estreinaldi baten bezperan da egunik onena. Oraindik dana izan alda zoragarria. Estreinaldi egunean eta asteburu horretan beti da pixka delikatua. Ze espektatiba asko dauz eta urte asko eman dituzu pelikula hori pentsatzen, egiten, eta horretan esperantzak jartzen, ez? Orduan, hobe izaten da estreinaldi batek beste lan batekin harrapatzen bazaitu. Ze esaten duzu, bueno, ez da hain ondo irten, baina negia beste gauza hau daukat, ez? Claro. Zuzendarientzat kasu horietan askoz ere bortitzago izaten da gertatzen dena. Bale, azken galdera bat, Itxoin, elkarrezketia itxoin. lehenengo partia maitxukeu. Itxoin, oinen autoestima baxuarekin jarraitu Ze? nahi baduzu, begiratu zure izena Wikifit Men plataforman. Ezabiz benetan badauela. Eta dagoeneko zagardoi eta dauzkazu, Hiru bost izar. izarretik, 3 izar eta erdi. Oso ondo! Bueno, hori da oso ondo! Hori da, zazpi bate. Hori da, zazpi bat oinetan. Más o menos, Ah, vale, zabalauke vale, bai. vale. Eta dago foto bat. Wikifit zer da? Ai, Wikipedia bat oinena eta jente famosuan oinek daz. Bueno, total. Bueno, foto hau errekonozitzen duzu? Bai zera. Laixen da. Osa, igual hau ez denuen jakin Baina behar. ez, baina oin nabil, osea, hemengo argazkia da oin planta, osea, Claro. sola. Pero hay de todo, Baina, Osea- niretzat eske ondo dau. Hori argazki xori. Eske, Baina gauza bateneko, hau da, argazki, lapurtutako argazkia. ez, hori da pelikula, ez, Ah. pelikula oso naturalista bat. Baina hori da Bartzelona nioen pelikula Ba, por bate, lo que sea, ondartza baten. hartzoko, osea, handiako pelikulako oinak ez dituzte. Claro. jarri. Bueno, oso Claro. nota hona daukezu. Galdetu binotzun, ez dakit. zer da kritikak irakurtu zen momentun, zer da min geixen eitxotzune? Edo ingo leuskizune? Zek fastixe da zaitxu geixen? Hombre, suposatzen dut pertsonalki nira sartziek, ez? Pertsonalki? Bai, ze pelikulari egiten badio, hori da aktorizatearen honena, zuzendaria zarenean, zure gain hartzen dozu zapur bat erantzukizun guztiak, baina aktore moduan, zu gain aldozu, aldozuna. Aktorei ere bai, gauza oso onak esaten dizkigutenean, hor zuzendariaren errua izaten da askotan. Txarrak esaten dizkigutenean ere bai, orduan beti, babestu alzaran horretan ez, baina bai, pertsonalki nirekin, edo ez da interesgarria, edo planoa da, edo aspertzen zara berarekin, edo ez da sinesgarria, hori dira gure mamuak beti ez. Gero ulertu behar dozu ere bai, momentu batean ez dagoela zure esku beti sinesgarritasuna, edo entretenigarritasuna, zure antzezpenean. Edo elzi. Zugidoi batekin zabiz eta pelikula baten barruan. Claro. Zara pizza bat gehi, orduan gustatzen ezpada, apurra zure ardura bada, baina beste zentzu baten ere bai pelikularen osoaren ardura da. Edo, Claro. bueno, ikusentzuli ope badaukegu hor papel bat, eta da, igual ez dut lortzen pelikula horrek niri zozer transmititzi, baina, bueno, igual niri, igual aitzi berri bai, edo... Totalmente, bai, eta gero niko indala denpora batetik ere bai, bere izten dut apur bat aktore hon eta aktore txar esaten dugula piloa, aktore hona dana. Ja, ze da hori, Hori ze pilo da. bat, Nik klasikoak beti ditugu. izaten dut, beti izaten dut ez gezurra da. Oindala 2 urtetatik edo, pentsatzen dut askoz ere justuagoa dela esatea, ze antzezpen ona, edo ze antzezpen eskasa, ez? Ja. Eta hor ere bai, oso subjektiboa da. Baina, bueno, ona txarra askotan, nik uste dut baldintzatzen digula,
gure espektatibak betetzen dituen ala ez. Ja. Ikusten ari garen horrek, ez? Espektatibak betetzen baditu pelikula oso ona da. Ardura gurea da, ez aktorearena, esan nahi Bueno, duzu. osea, antzezpen oso eskasak dauz eta pelikula oso eskasak dauz. Uste dut ardura konpartitua dela, baina bai uste dut ariketa bat egin beharko genukela askotan, baina musikarekin ere bai eta artearekin oro har, eta inkluso gizarremanetan ere bai, izaten duzunean, me cae fatal edo ezait bat ere gustatu Claro, ez bai, dakit zer, da zer zenekaren zuk aurretik buruan Eta igual ez sartuta. dituzela bete zure espektatibak zuk sortu zelak nire ingurun, baina ez daukela zer ikusi Claro, niaz. hori Koldo Almando zuzendariak esate zeban, galdu dugula gaitasuna zinera joatekoa harritzeko prest. Ez Ja. joaten garela, espektatibak betetzeko prest. Baina eskarela joaten ikusiko dugun horrek harrigaitzan jarrerarekin, ez? Eta uste dut hori badala, Ona. berreskuratu beharreko jarrera bat, baina bizitzan, orokorrean, ez bakarrik. Ja, eske egia da Pelikulak espektatibena, Badaukagu denbora. Ez, arrosalira, Vale. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Bueno, robot. bueltauga, hemen kamaratzean hitz egiten ari ginen, bueno, behin gomidatu ipinitzeko batek... aitzakixei buruz. Bai. Zuk zein esango zenuke direla top aitzakiak? Osea, zure rankina. Osa, ona ez etorteko, gaur. Imagina, hueltzen da zure A ber, ordu eta niretzat, esatoz. izan behar dira aitzakia, ikusezinak, Ja, en plan, bertigoa. bertigoa baina, karo. Antsietatea. Kriston bertigoak, nau, mareatuta oraintxe bertan, inkluso autopistan egon naiz, baina gelditu behar izan naiz, zauz, etxean. Baina hori ja da antzezpen maksimo. Baina, zeuzetarako naiz aktorea. Eneko baina gauzat zangotzut, gonbidatuena nik erutot, eta nik igerritxot. Guzurre Gezurra den eta edo esto. ez, ez? Ja. Bai, igerritxot. Bai. Arrozalistak ez hautzozun eneko, baina da gure kolaboratzaile izarra. Mhm, Eta robot bat da. Bai, mhm. robota da. Robota. Ia, Eta dauka bakizu. zuri proposatzeko zerbait. Vale. Galderaren bat, jokuren bat, ezakit gaur zekarri Vale. duen, ikusiko dugu. Guazen entzuta. Kaixo enekitorenek ititozelaik zamatxi. Ni oso ondo, batez ere zu, hemen zaudelako. Ongi etorri munduko podcast arrakastatxuenera, eta ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalinera. Zu nire jainkoa zara, eta ni zure jainkosa izango naiz. Gaur nor naiz jolasa jolastuko duzue, oso guaixe edalako, eta niri gustaten dastalako fly. Gozatu jolasa, eta batez ere gogoratu, bizitza disfrutatu egin behar da, inoiz ez dakigulako noiz amaituko den. Eta garrantzitsua da elkarri besarkada bat ematea noizean behin. Bueno. Hori da nire bizitzako aholkua. Zuentzako. Sorra Rosali. Agurrenek itito, ere dagur kakitas. Oleleri Aupazo izienton raro pa Xavier Reuskitze ratxaldeon pilotazaleok. Dagur kakazatixok. Vale, bueno, bizitzako aholku, lehenengo zimosku aholku bat, ez aitzi? Zakit, jarri da. Inoz como nolan bizitzako aholku bat, arrozalik. Honek bai aktina. Bai. Bueno, nor naiz jolasa. Proposatzu Nor naiz jolasa. arrozalik. Dale. Orduan, ez dakit ez hautzozun eneko nor naiz jolasa, baina papelito bat ipiniko gu beko gixen. Vale. Venga, Beko kixe hau da, Bai, bai. Zer handa Kopeta. ditzatzen zuzuk? Kopeta. Ah, kopeta. Ja. nitzako kopeti da trenzi. Beko Niretzat ere, bai. kixe. Kapa Bizkaia. Eta izenak, betxo, oianek alditxu ipini izenak. Guk, baina ez dola bianek. Claro. Ba, bueno, oianek... Ez batak besteari. Batak besteari. Claro. Da guapa, Anda guapa beste. Lanera! Venga, Venga, eneko hasi. gizonanaz? Ez. Ez. Pertsonina. Bai. Bai. Neski? Ez. Vale. Pertsona naiz? Ez. Emakumea naiz? Ez. Ez. Gizon bat da? Bai. Bai. Aktori da? Ez. Ez. Vale. Animalia naiz? Bai. A ber, zalantzak egon dira. Ez, bada. Bai, bada, claro. Hankak ditut. Bai. Zalantza? Ez. Ez. Vale. Haundia naiz? Et, ez da gero ez da. Ez, baina hankak ditut bai izan, erantzuna. Anda guapa! Handia naiz? Handia naiz. Ez. Vale. Ez, ez. Perfecto. Literalmente ez. A ber, gauza bat. A ber. Ez da ser personala, O sea, gero ikusiko duzu. Literalmente ez.
Ez da zule ulertu? Zeris cabrones. Telebistan agertzen az? Ez. Ez hau tzot? Bai. Bai. Jak ni ez hau tzen hau. Bai. Bai. Abeslari xe da? Ez. Mm, Joder. ez. Abeslari como tal ez. Ez da bezlaria. Ez. Hori da. Bat ikusi dut sekula. Bai. Bai? Bueno, A ver, Hombre, tío. bai. A ver, ze coño. Bai, claro. Hombre, zertarako dau bestela. Es que imagino malen, en plan... Bari, kaletik ez dut ikusi inoiz. ¿Qué se imagina monten? Markineko azeran hori. Ni ez da ezer ulertzen. En plan, bizkaibus baten ikusi naben, egun baten. Euskalduna naiz. izen zenki mundanu. Oye, por favor. Mundanu. Ez esan hori, Vale, horrek ez ez. du balio. Ez. Naiz euskalduna. Edo bai. Nintzen pertsona, ez? Ez zara Ah, ez. pertsona. Vale, venga, zu. Benetan zabiz etorri dau pertsoni? Ez. Pista bat eman aldugu? Bai, ze bestela. Venga. Gozari orduan telebistan, egoten zan. Badaki zein Ikustu den. baiet. Zer. Da Doraemon. Ez. Baina hortik. Vale, naiz gauza bat. Ez. Ez. A ver, daukazu beste aukera bat. Gauza bat, pertsona baten naiz, gauza baten naiz? Segatzeatzu. Animalia. Bai. Joder. Vale, baina listo. Vale. Vale. Oin momentun modan da, hau pertsoni. Beti, ez? Bai. Bai, beti, osea, Osea, klasikoenetan bai. klasikoena. Efectivamente. Bai, ez? Pista gehiagi. Osea, klasikoena, totalmente. Aitzi beste pista bat emongo zu. Txikia naiz. Bai, eta txiki berbi, aitzi, txiki berbi, klabi daunta. Ai, baki no Joder, naiz hombre. txiki. Hombre! Ez que bestela nau joko ez da mal. Totalmente. Venga, Claro, horregatik zalantza. Txikia da, hundia. Claro. Animalixa horren izenak, amaieran, bai? dauke beste animalixa bat. Joder, chaval. Hombre, Ulertzo zu ez da. Ez raiatu horrekin, zaila da, oso ostia, zaila. hori jakitea. Oso zaila, jakin bakarrik gabe. aitzen bozu, aldozu klaba oina. basurdea. Ez. Ez, urdea ez da ezer. Urdea ez da ezer? Ez. Pues me suena más goenkaleko irain bat. Ja, isildu urdea! Urdea! Urde madarikatu alena. Gaur, Bai? bere izena esan duzue. Bai. De hecho, nik horregaitik idatzi dut. Bai? Bere Bai. izen ezagu. Bai. Eneko ez duza oso Venga, gatxa bai, hasta esan. arkakuzu. Osea, ez que zenke asartauko. Animaliana maieran. Ja, vale. Arkakusua nola ditzen diozu, Arkakuzu. Arkakuzu, vale. Bueno, bigaren partera goiz. Hori da. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, elkarrezketian bigaren partera goiez. Mhm. Eta eneko, ikusi zu bialdutzugun gidalerro hortan. Igual ez du ikusi. Bialdu Bai, itxogule normalin, baina hartugu gaimun beldurrak. Baina azalpena daukonek. Vale? Ze ikusi gu Googleen bilurre zeuntzela egan eitxai, egazkinei. Eta supera bizitule bildur hori. baina ez que ez da konkretamente egan eitierin. Zeri da? Zenik altureri esteko ziet bilurrik, egazkineri esteko ziet bilurrik. Da klaustrofobia. Oh, Ah, Orduan klaustrofobia, nigo naiz urte pila bat, autobusak hartu barik, trenak hartu Bai. barik, igo gaiuak hartu barik, por supuesto, eta egazkinak hartu barik. Osa, nire Ostras. lehenengo egazkina izan zen, baindala 3 urte edo. ostra, eneko horrek pilo bat mugatu biarriz 6, 7 izaitxu. urtekin. Bai, claro, Wow, pilo bat, osa, da bizitza zelan guztian. itxezen duen. Ezein. Ja, baina, osa, zu Madria, jun biarriz eza, Kotxean. rodajik eitxa, kotxin, eta kotxin ez daukezu klaustrofobia. Ez kotxin ez. Baina da, eta bioien supertxarto zan ze, gainera, ba hori, pilotu evidentemente dau, ate baten hostien. Baina bai, Wow. izan zen, como terapia askokin, eta gero ere bai, ja, momentu baten idozten klak buruak, zala, en plan, katartiko jartzen, baina nahiago dut holan ez bizi, bueno, dobeto esan da, nahiago dut ega zein, eta bioiak hartzen hasi, eta mobitzen hasi, holan bizitzen. hola bizi baino. Bai, Ja. osea, hil bierbanaz gaur.
Mallorcara doien abioi honetan, hilko naiz. Da listo. Eta jazta. Wow. Baina bai, ze momentu bat heltzen da ja gauza asko galtzez abizena, ez? Eta adibidez, Claro. klaustrofobia hori, osea, edo leku horietan klaustrofobia izatea, da zure kontrolpetik kanpo dauden gauzat direlako? Bai, nik eukidot klaustrofobia oso larria, eta agorafobia. Biak oso Vale. lotuta egoten die beti. Eta bi kasuetan izaten da gainera, ezaugarri komun bat, dala la sensación de falta de auxilio. Wow. Bietan, ez? Zuigo gaio baten zauzenien sentitzen dozu. Ez badago inork entzuten, eta eraberin autopista baten, hau askotan pasetan jaten, autobia baten, ez tozu ja eraikinik ikusten inguruan, bakarrik autobia bat, eta azte zara ansiedade ikaragarri bat sentitzen, Hori pasau izatea. eta kotxi geldituen biozu. Sentitzen dozulako zauzela, como Bai. inunerez. Eta bai, biak dira, evidentemente, beldur irrazionalak, ez teki inungo funts fizikorik, ez ara hilko, baina bai di oso mugatzaiek, ez? Eta nik inkluso lanean antzesten ere bai batzuetan sentitu izan dut, eta hor, beti izan ere bai burroka hori esplikatzeko, ez esan, bueno, baina antzoki baten zauz, ez zauz gela itxi baten. Baina ez da bakarrik muga fisikoak dituzunean, ez? Inkluso, derrigortuta zauzenean leku baten egotera denbora jakin batean, ja horrek ni jartzen nindun, eta horra egon nintzen arazuek, benetako arazuekin, zer rodaje batzuetan, segun nun rodatzen zan, akordatzen naiz, nire lehenengo pelikuletako bat, estatu batuetako produkzio bazan, Asturiasen grabatu zana, eta minetan egiten gendun. Ostras, Eta bai, orduan esan ostras. no, eres como un bicho de las minas. Juten nintzen biluzik masturbatzen basoetatik, oza, pelikula ikaragarri bat. Ai, ama. Baina, sekuentzietako bazan, igo nintzela mina bateko montakargaz baten, 50 metroko sakoneratik lurra salera. Eta, ni klaro orduan esaten eban, esaten badot ezetz, galduko dut lana. Eta garaiaretan zan nire lehenengo pelikuletako bat. Ze pelikula barkatu? La Mina, The Night Vale. Watchman. Eta esto nahi esan, baina ezin eban. Eta Claro. orduan, gero hor konturatzen zara, ze ondo dagoen berbaitik gauzak, ez? Eta zuzendari erakordatzen naiz Miguel Ángel, yo no puedo hacer esto, eta... Bueno, ez da zer pasatzen, ego dugu trampa bat, jarriko zara lurrazaletik gora, itxiko dugu dana, iunduko dugu dana, Vale. eta orduan, tú lo que vas a hacer va a ser del 0 al 1, baina emango dau, zabizela lurrera ateratzen, ez? Eta, osea, produkzioak egin zuen hori, Bai, Alegin hori. wow. baina gauza pilo bat, iratiko kobazuluetan adibidez, hori orain dela esain beste, produkzio taldeak eraman behar izan induen kobazuluetan grabatu, baino aste batzuk lehenago, Berta. laguntzaile batzuekin, bertako jendearekin, Ja, mimetizetako erakustera eszenatoki guztia, Ja. bueno, galdetzeko ia, kapasa nintzen, Wow. hor grabatzeko. Eta klaro, ja, momentu baten esaten duzu, bai, zebatakizu zelia dan, besteko bazulo bat opatzie, baina bai, eta grabaketa egun horrek izan ziren, osea, horribles. Baina, guai zeni, gero pentsatzen dut oso bizkoroitu nintzela planak galtzera, Vale. sozialki, bai, barbaridade bat. Claro. Baina nizazo baten ezin nintzen mendira junerez. Bueno, eta gaur ere, segun. Bai, Segun. Bai, orduan, plan asko galtzen dozu zenean, eta ohitzen zarenean pixkat, frakasatzera etengabe. Nik ustot horrek asko balio, ez da romantizatzearen da putada bat, baina nik ustot bai lagundu didala, gero fomorik adibidez ez dut eki inoiz. Yeah. Ez daukat benetan, osea, ez da, Benetan, bai, osea, esan aldot, guai, gustatu, baina ez, ikusi dut, hainbeste gauza, galdu dotazen sentsazioa daukat, baina gero, hain zoriontsu izan naiz, eta hainbeste gauza gero ere lortu ditut. Oie, galduta ere. Oie, galduta ere, esaten dutela, behintzate sufritu, osea, ja, putada bada ez jutie, behintzate sufridu. Ja. Zure burua jipoitzen, ez? Eta, bai, nire beldur nagusiak nik uste dut horrek izan diela, baina gero, kontua da, gero hori diluitzen dela ere bai, barremanetan, klaustrofobia sentitzera, Ja. gauza askotara, ez? Eta zelan superauzu hori? Terapia. Terapia Bai. bakarrik, baina terapia txoke bai adibidez? Ez, nik terapia txoke behin saiatu ziren egiten, eta oso txartu urte esan. Bai, Bai, eta nik ordutik beti a favor, niri funtzionatu didalako, terapeuta batekin, psikologa batekin, baina terapia de exposición gradual esaten dana, ez? Bai. Adibidez, metroa nik zapaldueren aben egiten, orduan metroera bajatu, Lehenengo tiketa bajatu. erosi, Hori da. sartu, ikusi geltokia, gero urrengoan igual, sartu eta erten, ateak itxi aurretik, urrengoan igual parada bat, urrengoan bi, eta kontua da, olako beldurretan, seguru ikusle pilo batek edo zuek ere, kontua da ez gelditzea.
Bai. Zeolako beldur irrazionaletan esaten baduzu, bueno, jazta, bi parada indotaz, baina oin pare bat aste de descanso. Ze, kriston esfortzu izan da, ez dakiz zer. Claro, bi aste horiek dira, galbide bat, ez? Gero eta leku gehiago utzi, tarte handiagoa utzi, beldurrari aurre egiteari, beldurrak leku gehiago hartzen du. Ja. Hori beti. Orduan da, konstantemente. Orduan, lehenengo egaldi hartu nabenean, terapeutak beti izate zidan, alba dozu, eta mendu alba diozu zure buruari, hile betero abi bat hartu biozu. Vale. Apur bat, dinamika honetan sartu arte ez. Eta oso sanguratsua izan zen, lehenengo egazkin hartu eta hortik 2 hilabetetara ditu ninduten, Estatu Batuetako produkziorako roman serie bate grabatzeko. Ez que horrek gauzok ez di kasualidadik izaten Ez dakit kasualidadi dien, baina... Horre gauzok ja pasetan izue, zure gorputze prest dauelako, eta derrepente etorte atzuleko aukera hori, benetan prest hau esenin. Bai. A ber, bizi Bai. hartu behar diazun orain egazkinak astero hartzeari, de repente Taylor Swift, osea. Claro, Ja. eta CEO bia zer... Claro. Bai, nik hor brometan esaten dut, bueno, Bai. 6 urti edar testote egazkinik hartu, Orduan badukatu oraindik, ez, baina... Broma da. Baina bai, ez, eta autobusetan ibiltzi, eta... Enpatizatu dut justo autobusaren horekin, zer nik izan nuen temporada bat, zeinetan autobusetan paniko atakeak izaten dituen. Bai. Zait, klaustrofobiagatik edo, baina hain zuzen terapia edo, osea ez nintzen psikologara joan horregatik, baina terapia modua izan zen autobusak hartzea. Hartzea, Eta bai. nire kotxeaz bardin, Ere, Osea, bai. kotxeaz Zer eukinean heavy. eta hartzi. Bai, En plan, osea, autobusera igo aurreko sentsazio, antxietatea, eta igo bitartean esaten, ostia, eske, eman behar dit orain Lehengo naiz. antxietate atake bat, edo paniko atake batek. Eta sintomak hasten ziren, baina, pues, como revoluzioak bajatu, eta como que gai nintzen egoera horri buelta emateko, eta pizkanaka sintomak gutxitzen joaten ziren, eta... Baina hori eta, zuri bueno. zutzako zeba pasatatzen. Eske ez dakit, tia. Ez dakizu. Ez que batzutan ez da... Behin akordatzen naiz, konortea Bai, galdu nuen egun bai. hori, botakai nuela Bai. gainen autobusean. Hori izan zen, paniko atake bat ere bai, eta hori izan zen lehenengoa, eta creo igual beldurra hartu niola berriro pasa Claro, zitekelako, supernormala. edo, eske ez dakit. Claro, ez que azkenen ez dago azalpen konkretu bat, orduan ere ez dago irizpide bat. Claro. Orduan pentsatzen dozu automatikamente denbora guztian pasatu aldala, ez? Claro. Eta nik hori txikitatik, paniko atakeak ez dakiziren exactamente, baina nik adibidez, ez dut hiperventilau inoiz, ez? Eta hor ere badago beste mito bat, no, si no estás hiperventilando, ez da ansiedade atake bat. Bueno, igual esan ansiedade atake bat, baina nik akordatzen naiz, olako krisi goeretan beti zala, konortea galdu, konbultsioak, gainean txis egin, eta gero esnatu. Baina hori oso berandu arte, solako egoeretan, esaten dozu, gero gain naiz beste 20.000 gauza ikaragarri egiteko, eta gai izango espanitzere, esaten dozu, zelan Claro. izan alda. Hau, ez? Osea, esan Baina- zure bizitzan oso protagonistak izen dile honek bilur bixo. Bai, hain protagonistak momentu baten psikologoak esan baizidan. Bueno, deja de decir soy miedoso. Y tengo estos miedos. Ze bestelan badau ere puntu bat, Bai, hain beste identifikatu oitzen itxasan. zara, zatuzula nire identidadean parte da, Claro. oso beldurtia naiz. Errespetatuko dut. Errespetatuko dut. Bueno, osea, nik bakoitzak ikusiko da, baina nik uste dut garrantzitsua dela niri asko kostoi bat, esate, beldur batzuk eukidotaz, batzuk oraindik badauzkat, eta beste batzun kontra nabil, ez? Baina beldurtia naiz horrek izan aditz horrek batzutan eramate zaitu estatizismo batera, Bai. ez diozuna zure buruari aukerarik ematen. Claro, ez? eta Azkenean. justifikatu Eta justifikatu indartu. beti. Bueno, Eta babestuago alimentau, sentitzen zara ere, eta bai. ja. Bai, baina ez, nahiago dut deserosu hau egon. Baina bai, beldurra izan da, temazo bat. Adibidez, rodajik eta itxosu esenin, aktore lanetan, egoera peligrosuk egoten di. Bai, Eta hor zeitxosu, imaginau adibidez. Nik igerixan, bai, eitxot, baina egixe da, itxaso sakonetan sartzean idea hori, Posible, bai. Baina noiz hartuko gara itxaso sakonetan. Bueno, Claro. bai, eske imaginau rodaje baten toketatzule... baina beti da trampa, eta beti dau Bai. moduren bat ez egiteko. Akordatzen, osea, ni arriskutsuak, bai izan dira zaldiekin lande zentein dut, Bai. oso bizkor, mendian, gero borroka sekuentzia asko ere egin izan ditut, hor badago arrisku fisiko desente. Claro. Dauza bautu da izerian, euki gendun istripu bat lauzaldiekin eta kuadrigekin. Eskapatu zirela saldiak, atoa hostia, Oie, kontrolik Roman. bari, bai. Entzuten gendun guk espezialistena hotza de don't jump, eta gu jarraitzen gendun turn left, eta gindua zen gidatzen, baina ezin zen duen. Osea, 70 kilometro orduko zoaz, lau saldirekin. Orduan horrezan, osea, imposiblea manejatzea iaia etzanda, osea, gauza bat
increiblea. Eta hori izan oso arriskutsua, ambulantzia, begiak infektatuta arearekin. Orduan gero, hori pasatzen da, hori indozu, eta gero, gau horretan hartu behar nuen hegazkin bat bueltatzeko Madrilera, eta ja aireportuan nengoen, ansiedade batekin, eta esaten duzu, zelan izan eiz gai, eiteko. Lehengo hori, Saldixena. eta oin egaldi hau, 2 ordutako egaldi hau hartzeko, nau, nire erraminta guztiak martxan jartzen ansiedade hau kontrolatzeko. Baina bai, arrisku fisikoak, bai, egoten dira. Baina, beste lanbide batzutan askoz handi hauek, baina bai. Zu, zer ikusi dauka? Bai, Bueno. baina galdetu. Zuk aktore moduan ze arrisku hartzeko prest egongo zinateke? Arrisku diot, baina adibide bat. El Jokerrekoa nola daitzen da? Joaquin Phoenix. Hori, Joaquin Phoenix. Adibidez, pues, argaldu behar izan zen pila bat, hori ere arrisku fisiko behar izan daiteke. Bueno, bai, arrisku fisiko bat, eta gainera... Eta mentala, por supuesto. Claro. Bai, ni akordatzen naiz Kontando Ovejas izeneko pelikula baterako hartu ninduten, eta hor pisatu nituen. Bueno, ez dut zenbaki esango, beti arriskutsua da, Hobeto, bai. baina galdu nituen 12 kilo. Ni oso pertsona argala izan naiz normalean. 12 kilotan nengoen ezurretan. Eta dana zan, Euskalako pare bat sekuentzia biluzik, eta nahi zuten ikustea ze gaizki, Osa, produkzioak ala eskatuta. Bai, produkzioak ala eskatuta. Zure protagonistik arazuk eukesan jatekuaz. Jatekuekin baino, diruarekin, orduan ez eukan Vale. jateko aukera hundirik, orduan bizi izan oso egoera eskasean, eta orduan nahi zuten hori islatzea. Baina hor, prozesuan, momentu bat heldu zen, nun nik ikusten nintzen izpilu aurrean, esaten nuen, ez da nahikoa. Gehiago nahi zen. Gehiago, bai, eta nire lagunek besoak ukitza zizkidaten, esaten zuen, Ja. Eta nik esaten nuen, bai, gaurren, eta derrepente dismorfia puntu bat, Total. eta esan nuen, ostia, hau da oso arriskutsua. Eneko, baina horrek zu ezaitxo eruten, pixkat, bestai, despersonalizetidan, baina, esata, nor nani eta segaitxik pelikula batek edo papel batek edo nire bierrak aldau benetan aldatu hainbeste nire izeti, eta ni atzenengo importantzia puntu izeti. Bueno, zentzu handi baten nire gorputzetik bizi naizelako. Claro, baina horrek ezaitxo sentiarazten bai, momento batzuan txotxongioz esatozu, ostras. Bai. Osasun arazo batzuk eukineik ez nire bierra itxeko. Bai, esponitzen zara violentzia handi batera, ez? Ni privilegioz bete eta beste batzuk, nite digo. Baina bai, guk daukagun aurpegia, daukagun gorputza, daukagun ahotsa, dauzkagun gestuak, por supuesto, bideratzen gaituzte lan batzuetara, eta baztertzen gaituzte beste lan batzuetatik, ez? Claro. Orduan, bai, hor ariketa sanoa izaten da niretzat, pixkat berrikuste eta esatea, ze puntutaraino da beharrezkoa sinesgarria izateko, edo lan hau lortzeko, ze puntutaraino nago prest Hori da. lan hori egiteko, eta ze puntutaraino da narratioa bat sortu nahi izatea, ez? Gero elkarrizketan esan alizateko asko sakrifikatu nintzen, 20 kilo irabazi nituen, 20 kilo argaldu nintzen, dana dalakoa, ez? Eta etxekuk zatotzu adibidez olako goeren aurrin? Ondo. Bai, ni sartzen naiz azkenean eta ni lanean nago eta ordaintzen dizute hori egiteko. Claro, bai. Osea, aparte ordaintzen dizute hori egiteko. Promozioa? Ez, loditzea edo argaltzea. Loditzea, bai, Claro. Jone Laspiurre kontatu zigun. Trompeta jotzen ikasteko Karmelerako adibidez ere, zu katxean negoziatzen duzunean, hori ere sartzen da. Zaten zu, bueno, ni egongo naiz hilabete batzuk honetara dedikatuta, beraz, ezingo naiz dedikatu beste gauza batera. Lehen ezazu, bilurren, zure bizitzan protagonistak izen dile bilurbi, agorafobia eta klaustrofobia, eta horrek bebai eragin izen dabela zure harremanetan. Bai, eta harremaneko hietan ere bai, nik uste dut. Uste dut, ni homosexuala naiz, eta uste dut inoiz ez da torrela beldur bat bera bakarrik, ez? Beti oso lotuta egoten dira. Eta nik uste dut, ni armarioan nengoenean edo inkluso armariotik kanpo, baina zure burua onartzen ez, horrek eragiten ditu beste beldur batzuk, ez? Edo lotuta dago beti beste beldurren bati. Orduan, bueno, polita da ere bai ikustea, beldur bat gainditzen duzunean, beste batzuk ere modu errenkadan badatozela soltatzen moduan, ez? Eta alrebez ere bai, zutaberen bat jausten bazaizu, igartzen dozu pixkat, desorekatzen zaituela orokorrean, ez? Horrek niri batzutan laguntzen ere bai, ulertzera pixkat nire burua eta pixuak entzeraz, esaten dut,
Bueno, igual ez da konkretamente beldurra onditu zaizula, igual zeu gertatu da, igual lana galdu duzu, igual bikotea utzi duzu, igual hil zaizu ez dakin hor, eta horrek eragiten dizu, ez? Eta, bueno, horrek lagundu nau pixkat ez epaitzera, eta ulertzera nire beldurrak ere baita nire burua, ikuspegi pixkat zabalago batekin, ez? Edo justuago batekin nire buruarekiko. Aktoren, promo garaian aktoren narratiba diozu, hortan ere pentsatzen duzu, en plan, ze narratiba eramango dut pelikula honen Ni azken aldian, ni ondala urte batzuk enintzen gai elkarrizketa bat lan emateko. Zer gaitxik ez, eneko? Neukelako lankeinurik engo, erantzun batzuk nituelako emango, baina konturatu nintzen, irudi bat emanan nahi dozulako. Baina zu hau zara, ere bai. Ni nahi zau, total. Hau zazu, benetako eneko dago. Bai, seguramente oso editatuta nago, baina ni ziur nau nire dozein lagunek ikusten dut, esaten dut, zau supernatural, zara zu. Baina zieran ez. Zan oso puntu delikaua da, baina nahi dozu irudi bat eman. Eta zein da zuk emona izan duen irudi hori? Ez dakit, publikoak irudi bat egiten du, profesionala zarela, gaztea izan arren lan asko egiten ari nintzela, euskalduna naizela, euskal kulturarekin konprometituetan nengoela, genero ikuspegia daukadala. Orduan zu guzti hori, inork ez dizu eskatu. Baina derrepente sentitzen zara, egin beharko bazenu moduan... Bai, ardura bat euko bazendulez. Bai, pertsonaia bat moduan, ez? Bueno, baina, ez zaitu iruditzen adibidez, genero ikuspegi bat kontuan izan nahi izatea denik, en plan, badago kontuan izaten ez duenik, ikizela pela. Totalmente, bai, baina nik uste dut, zuk ideologikoki ere nahi dozulako diskurtso bat eman, eta sinisten dozulako diskurtso horretan, baina nik bai uste dut azeleratu zitzaizkidala hausnarketa pila bat, adibidez. Behar horrengatik. Bueno, nekilako mikro baten aurrean jartzen banintzen ardura bat neukala ere bai minimamente. Ez impactu bat, baina bai ardura bat. Orduan... Posgarri da. Bai. Karo, kontua da hori bihurtzea zerbait indartuko zaituena, edo ardura hori modu sano baten hartu araziko dizuna, edo ze puntutaraino hori bihurtzetan korse bat, nun zauden elkarrizketetan... Tieso. Bai, eta oindala urte batzuk esan nuen. Baina, esfortzurik egin gabe, berdin eman alditut elkarrizketak, berdin egola naiz lan negoziaketetan, bileretan, estreinaldietan, eta jarraitzen haute deitzen. Igual ez dago hain gaizki hau naizena. Eta horre gainera eneko kriston energisa pilu gaztau eraitxotzule. Osa, denpora zuntentzdan egotik, hau lan esangot, hau lan erakutzikot. Ez que hain kansantzia norbera ez izeti eta hortan eskutaute egoti. Totalmente. Eta batez ere, holan agertzen zarenien, ondorioa bada ez zaituztela deituko, edo ondorioa bada deituko zaituztela, dana dalakoarekin gustora egongo zara. Zesango duzu. Bueno, enitze saiatu beste zeo zer izaten ez. Hori da, ni izen eta listo. No les encajo, eta ya está. Total. Ze ondo. Bueno, zarratu niko guztu. Zarratu eta entzuleren galdera entzungo du. Entzulearen galdera. Vale, bueltauga eta daukeu entzuleren galdera. Bialduzkuela guk ezer eskatu barik eta hau da garaipena itzi. Total, eskerrik asko Jun eta Maialen, besteei esan benetan zabiz abildua@gmail.com korreo daukazuela bidaltzeko entzuleren galderak. Eta entzuta goi ez. Bai, hori da. Bialduzkoen aguazen entzuta aste honetako galdera. Kaixo kuadrilla! Esan beharko bazenu, munduko personen 0,1%-aren artean zaudela zerbaitetan onena izaten, zertan zerala onena esango zenuke. Agur, arrosali! Ai, eskerrik asko! Jun eta Maialen! Majísimas, Nahi baduzte beste bat bidali, Bai, edo beste bost. Perfecto, hori da. A ver. Galderoitz. Pelikulon eta galderon. Ja, galderon. Bereta kasetaritza. Ikaragarria. Nik uste dut, da ikaragarria daukadan gaitasuna, esnatzeko nahi dudan orduan, iratzargailua jarri gabe. Exactamente nahi duten ordu eta minutuan. Hori da ansiadi. Izan alda ansiedadi ikaragarria. Psikopatia. Hori da ansiedadi. Hori da, pentsan egoti. Zeiretan haun biot, orduan siesta botakot eta zeiretan puntun begixe zabaltzoitxo. Baina siesta sakon reparatzaile bat botatzen dozu, Bai. Benetan. Baina ez hori, goizien deko rodaje batzen haute goizeko zazpiretan etxean, zeiterritan ez natuko naiz. Baina zein da mekanismoa? Ez dakit. Da nire gorputzak ulertuko baleu moduan, horregaiti da 0,00000 baten Claro. Osa, programa hauteza. Nire aitak ite zaben. Bai? Nire aitak ite zaben jutezan, ez datzezan oso goiz autobus hartzeko lanera juteko, eta ni akordatzen naiz beti esnatzen zala iratzargailu barik.
Beti, eta autobusa galtzen bazaben, esan jalanera heltzen. Ze autobus bakar bazan. Eta ez Eta bani esnatzen pintzen, osea, esan. Arriesgatzen zen eta esnatzen zen. Baina hori imaginatzen dut zela, egunero Baina hori da- altxatzen zelako Claro, nirea da ordu berean. bertsio hobetua. Claro, Ze, dos, claro. Ze, claro, Zuri da, claro. ja gainera nahizun ordun eta gaina zehatz Ba, inkluso minutua. minutua. minutu. Osea, zeirek eta Bai. 18 siestatik esnatu gina. Eta Daneko esna- gau. Igual eta mazazpi repente. esnatzen naiz. Ja. Igual eta mazazpi. Baina, osea, zin egiten dotzuet, gaitasun hori dekotela. Estoy flipando. Ai, ama. Osea, Gaitasun hori zu dekot. oean sartzen zara, gauean, Bai? Eta erabakitxo tapatu eta esan duzu, bihar, Erabaki zazpiak, aldot. 0:03 Eta esnatzen naiz. En plan, igual, zazpirak eta 0 bat. eta ondo egiten duzulo? Sentitzen du baietz. Eta ametzetan itxosu. Pilo bat. Ah. Pilo bat. Amets ikaragarriak. Kontulik baten bat. Ametsak? Bai. Ah, mierda! A ber, Atzokin eben bat ikaragarria, A ber. esnatu nintzela... Oh, enaiz akordauko. Enaiz akordauko. akordatuko zara, manifiesta. Enaiz akordauko. Bai, no te agobies, no te Ez, agobies. tranquil. Nik bitartean Bai, daukat goazen beste gauza erantzuta. bat esateko aurrekoan lagun batek zu bitartean pentsatu. Mm. Idatzi zidan rotxapeako lagun batek eta esan zidan Zer. aspaldi ez genuela hitz egiten. Vale. Mejores amigosetan irakurri zenuen. Aspaldi ez genuela hitz egiten, eta de repente audio bat, buah, itziber, zurekin Bai. amestu dut, ez dakiz zer, eta ni flipatzen, en plan, no entiendo, zeba, zure Bai. subkonsientean agertu nahi zen ni hor, eta esaten dit, erderaz. Amets luze izan da, baina laburbilduz ginen oio baten zaintzaileak, oio txiki baten zaintzaileak, deskubritzen genuen bere hankak zirela zigarroak, erre egiten genituen eta gurekin haserretzen zen. Oio bat, hankak beharrean zigarroak zituen, erre egiten genituen eta oioa gurekin haserretzen zen. Ez dute zer ulertzen. osea... Ja, nik ere ez. Ai, ama. Kontatu nahi nuen, sin más. Pertsona hori sortzaile da. Ez? Erretzagia? Bai, erretzaile Bueno, izango da. hori, Igual, berak bai. esan Berak dezala. esan dezala. Ja, bueno, baina ez dugu bere izena esan, así que... Ez dakit, Ez. de Bere hecho. pribatutasuna Ez dakit, de mantentzen hecho. dugu. Bai, enaiz akordatzen. Zagutu. Enaiz akordetan. Ai. Baina bai, egiten dut lo ondo. Eta ez natual naiz. Zer? Egia da gero oso impuntuala naizela. Orduan, Orduan de que te sirve Ja. privilegio honek. bueno, ba, oso puntuala naiz nire buruan, lotan. Gero esnatzen naiz eta gaur apura bera. Claro, gero esnatzen armosetan egotez ordu bete eta orduña Oso lasai bai, ospatzen, jo, ze, zazpirak eta bi esnatu naiz exactamente zegoen orduen, eta de repente, hostia. Hostia. Orduan ez da balio, baina bueno. Ondo. Ondo, Vale. zoragarri. Oparitxo bat daukagu zure Oparia. zaleneko. Benetan? Ondo Bai. portau zarelako eneko. Wow. Tasa, ba! Beran, leku guztietara berandu heltzeko. Kafes nire Kafea hartzen. Hori da. Eskerrik asko. Bueno, eneko galdetuko zu gustora goza, ondo goza. Super gustora egon naiz, Bai. super ondo egon naiz. eta- Konexine euki gusta. Bai, oso gustora. Galdera hau egiten duzunean da, en plan, inork ez dizu esango, ez gustora egon. Baina Baina igartzen da, hombre, berak igartzen badu norbait gezurretan da bien edo ez, honetarako. Begira, bai. saltzet biztiuket, doña bizti, literal bizti. Literalmente euki. dekozu. Sí. Igerteko eta bai. Igerto bibra honak euki guzela. Oso gustora egon Esango naiz. zenioke baina vibra txarrak igarri izan. Ez, baina neuke zer esango. Claro, ez eunke azpimarratuko. Ena faltzu bez, Oso ondo. Te ez, ez, imaginas ez. ze inkomodoa esaten, bueno, ba... Enago, oso gustora. Ja, baina igual, baina, ja, erantzuna izatea, Ja, ez? claro. Bueno, beste gauza bat espero nahi, baina ez da gaizki egon. Imaginetaz, imaginetaz anonok hori zatuz. Bai. Ba esango unke, Bai. bale, atorren astera arte agur. Datorren azer, bai, zuen artien begiratu, Bai. enpakera, moztu da garbi, ez? Eta gero esango unke, osea, hola, Hola? edarra raru. Igual esango genioke zerbait, nik igual bai. Igual irte eran. Igual irte, igual patada bat. Bai. Ez. Igual de repente kilometraje ordaindu bez. Bueno, a ver, batzutan. Vale, bueno, Bueno, batzutan, haiek azten badira, ba guretzat. Hori da, bai. Ez diot, hemen, miramonetik badatuzte, pues, berro. ez pagau. ez. Bakigu eta sabizeko arabe zintzu din. Bai. Listo. Vale. Kariz, eskerrik asko horregotearen datorren astin barriro ongoga. Iruzkina jarri eta eman like. Jarraitzu eneko, ikusi Karmele eta gur. Ikusi Karmele eta agur, vale? Venga. Aio.